Egunon, ekipo, ja da esan dizuegun bezala, azkeneko erronkan gaude, haizegu eraikineko garaje horren instalazioa egitea helburu duen erronkan, bai? Zuek jada badituzue nahikoa ezagutza garajeko instalazio elektrikoa proposatzeko, baina badaukagu gauzatxo bat pendiente dena eta automatismoak dira. Gure helburua erronka honen bitartez, haizego eraikineko garajearen automatizazioa egitea da. Bai? Horretarako erabiliko ditugun elementuak automatismo konbentzionalak izango dira, oinarrizkoak direnak. Eta horiek lantzen hasteko, Moodleen lehenengo entrenalekuan, 5 ariketa proposatu dizkizuegu. Gaurkoan lehenengo ariketa azaltzen saiatuko gara. Bai? Esan, ariketa guzti hauek egiteko simulagailu bat erabiliko dugula, KDE Simu izena duzuena, oraintxe ireki dut. Produktu hau Moodleko baliabideetan duzue, ez da instalatu beharrik, exekutatu besterik ez, eta pasahitza behar du. Bere pasahitza 496B da, bai, hori ere jasoa daukazue dokumentazioan. Bueno, sartzen baldin banaiz, egingo nuke lehenengo gauza da maximitatu leiho guztiak eta zoom txiki bat egin, bai, elementuak hobeto ikusteko. Bueno, automatismoen oinarria kontaktoreetan dago. Kontaktoreak ez dira errelea beste ezer, dira errele erraldoi batzuk. Hoiek marrazteko, beraz, sistema beretsua erabiliko dugu. Hasteko, lehenik eta behin, elikadura aukeratu beharko genuke. Zirkuito horren elikadura, botoi hau klikatuta. Gure kasuan, erabiliko ditugu kontaktoreak 230 voltakoak dira, eta berez aukeratuko dugun elikadura da L-N, linea gehi neutroa. Bueno, ikusten duzuenez, ja pantailan daukat, kokatzeko, xaguaren ezkerreko botoia klikatu, eta desaktibatzeko eskuiko botoia. Listo, lehenengo elementua daukagu. Behar dugun oinarrezko bigarren elementua da zirkuitoen babesa. Elementu hori daukazue beste ikonotxo honetan, bai? Eta guk aukeratuko dugun magnetotermikoa da bat polo gehi N esaten dugun hori, ezta? Polo bat gehi N. Bueno, aukeratu, esan bezala, eta kokatuko dugu arbelean. Arbelean kokatzeko berriro saguaren ezkerreko botoia klikatu, eta eskuinekoarekin desaktibatu. Elementuen artean saiatu beti 3 kuadrikulako hutsunea uzten gero konexioak egin ahal izateko, bai? Bueno, ariketa honi helduz, ariketak eskatzen diguna, lehenengo ariketan da, S bat sakatzaile batekin KM bat kontaktorea aktibatzea. Eta era berean, seinalizazioko lanpara bat aktibatzea. Oso ariketa simplea. Goazen ikustea. Simulagailuan berriro beraz, sakatzaile bat behar dut. Nun daude sakatzaileak? Hementxe dituzue sakatzaileak. Ikusten duzue, sakatzaile bat. Aukeratuko genuke lehenengo ikonoa, sakatzailea arruntena, berriro ere saiatu esan bezala 3 kuadrikulako hutsunea uzten, eta S bat sakatzaile honek, S bat esan dudanez, izen aldatuko dut 2 aldiz klik eginda, S bat, eta esan dugun bezala S batek aktibatuko duena da bobina bat, kontaktorearen bobina. Kontaktorearen bobina non daude? Elementu honetan. Klikatzen baduzue, lehenengo elementua da kontaktore simpleena. Aukeratzen baduzue berriro ere 3 kuadrikulako hutsunea utziz, kokatuko genuke. Desaktibatzeko saguaren eskubiko botoia, eta izen aldatuko genioke KM bat adiraziz. Ariketa horretan proposatzen zaigun beste elementua da seinalizazio lanpara bat jartzea. Hori aukera berdinean dago ikusten duzuenez, lanparatxoa ikusten duzue, aukeratuko genuke lanparatxoa, jarriko nuke lerrokatuta KM bobina batekin, eskuineko botoia, desaktibatzeko, eta izen aldatuko genioke H bat, jarriaz. Eta H lanpara hau zenek piztuko du, zenek aktibatuko du, KM baten kontaktuak. KM baten kontaktuak ditugu hemen aukera honetan, bai? KM bateko kontaktuak. Aukeratuko dugu lehenengoa, eta kokatuko dugu bere tokian, lanpararen gainean. Kontaktu honen deitura aldatu behar dugu. KM batena izatea nahi badugu, KM bat izena jarri beharko diogu. Horrela asoziatzen dugu bobina eta kontaktua. Bueno, osagai guztiak kokatuta dauzkat. Orain, kableatu egin behar dira. Kableatzeko aukera hementxe daukazue, azkeneko aukeran.
Eta guk erabiliko ditugun kable motak dira linea eta neutro korronte alternoa denez. Linearako koloreari aukeratu eta elementuak lotzen joango gara. Oso kontuz erabili kableatzerakoan elementuaren gainean ez jartzearekin. Ertzetik ertzera jarri behar dira justu kableak. Bestela simulazioak utxe egingo du. Bueno, esan bezala, konexioak bera bakarrik jartzea dituzen baitzutan, lineakin horrela amaituko nuke, eta orain neutroarekin, abi bobinaren neutroa eramango genuke, elikaduraren neutroara jakina, eta lanpararen neutroa ere lotuko genuke toki berdinera. Azkenaria jarri, eta zirkuitoa simulatzeko moduan dago. Simulazioa egingo genuke pantailan azaltzen etzaidan ikonotxo batekin orgoian daukazue berdean, klikatu ezkero, eta magnetotermikoa igo ezkero, zirkuitoa preslegoke martxan jartzeko. S bat aktibatzeko gainean klik egiterekin nahikoa da. Ikusten duzuenez, klik egin dudanean, orain sakatuta mantentzen ari naiz, bobina aktibatuta dago eta bobinaren kontaktuak H bat lanpara piztutzen du. Nik sakatzeari uzten diodan momentuan, zirkuitoa desaktibatu egiten da. Alegia, sakatzailearen funtzioa egiten du. Zirkuito honek ematen dio erantzuna lehenengo entrenamentu honetako lehenengo zatiari. Urrengo bideotxoan azalduko dugu bigarren zatia. Ea, orain txarte